16. atala. Bat. Gizonek eta emakumeek ezkontza adinetik aurrera, ezkontzeko eta familia eratzeko eskubidea dute. Arraza, herritartasun edo erlijioagatiko inolako mugari gabe. Eta ezkontzari dagokionez, eskubide berberak dauzkate, bai ezkonduta jarraituz gero, eta bai ezkontza lotura ezabatuz gero ere. Bi. Ezkongaien baimen aske eta osoz ezpada, ez dago ezkontzerik. Iru. Familia da gizartearen oinarri jatorra eta berezkoa, eta estatuaren eta gizartearen babesa izateko eskubidea dauka. Giza eskubideen aldarrikapen unibertsalean, haurdun dauden emakumeek eta aurrek berezko eskubideak dauzkatela azpimarratzen da. Kultura guztietan, familia da gizartearen erdigune naturala eta oinarrizkoa. Aurrek helduen giza eskubide berberak dauzkate. Baina bereziki, ahulak direnez, beharrezkoa da babes berezia eskaintzea. Ganoraz gara daitezen eta parte hartzeko gai izan daitezen egokitu zaien gizartean. Aurrenen eskubideen konbentzioa munduko lurralde guztiek sinatu dute bik izan ezik. Amerikako Estatu Batuek eta Somaliak ez dute sinatu. Somaliak ez du sinatu, bere gobernua ez delako onartua izan nazioartean. Amerikako Estatu Batuek esan dute, sinatuko dutela, baina oraindik ez dute sinatu. Sinadurak sinadura, munduko milioika aurrek sufritzen jarraituko dute, aurren eskubideen konbentzioan idatzitakoa, sinatutakoa eta adostutakoa betetzeko ahalegina egiten ez bada. Aurren eskubideen konbentzioan jasotako eskubide guztiak aur eta gazte guztiei aplikatu behar zaizkie, salbuespenik gabe. Eta estatuei dagokie, bazterketa era guztietatik babesteko neurri guztiak hartzea. Eta aurren eta gazteen ideiak eta iritziak entzun eta kontuan hartu behar dira, bai etxean, bai komunitatean. Printzipio horrek barnean hartzen ditu adierazpen askatasuna, informazioa bilatzeko eskubidea eta iritzia emateko aukera ahalbidetzea.